Nere kutxuren artean aipatuko nizueke Cirque Gouachen Boate izena un pieza bat, aurten euki eta aukera Bilboko kalealdian ikusteko. Da azkenean kritika bat Mediterraneoan errefuxiatuakin gertatzen nahi da auzi guzti honei, eta bueno, dira estenan bi pertsona, ile hizkuntza ikestao, eta bueno, azkenean antzerkia eta zirkuko teknikan bidez sorte izkizue barruan halako sentimentu batzuk, ja periodikoan egunero ikusita sorte etzaizkigunak, ez? Notizio horiek egunero daude, baina bueno, norabaite normaltzat jotzen hastegea, albistegi guztietan ateratzea. Simplemente egurrezko kaja bat eta plastikozko bidoi batzukin nola barrua ikutze izun asko gustatzen zait, eta horregatik gomendatzen dizuet, hemen inguruan nite baldin baue berriz juteko ikustea.